Antonio 18-ko Bartzelonako gaztea da. Mutikoaren ametsa Olimpiar Jokoetan korrika egitea da. Horretarako hainbat arazo eta sentimenduei aurre egin beharko die. Lehen urtean, Antoniok demoralde bikaina eduki zuen markei dagokionez, baina azken hilabeteetan blokeatuta dago, ez du marka hobetzea lortzen. Bere aitonari egindako hitza bete nahian dabil, bitartean bere arazo familiarrei aurre egin beharko die. Gazteak maitasunezko eta bestelako erabaki garrantzitsu hartu beharko ditu. Olimpiar Jokoetara iristea lortuko aldu, zer erabaki hartuko du, hitza betetzea lortuko aldu.